Orain dela 3-4 urte hasi ginen lehen sektorean inguruan genbiltzan eragile eta jende ezberdinak elkarrekin elikadura burujabetzan bidean pausoak ematen hasteko elkarlanerako espazio ezberdinak sortu eta elkarlanean plan bat diseinatzen, elikadura plan bat diseinatzen, Hernani burujabe herri egitasmoaren baitan. Eta gira da azken 3-4 urteetan aurrera paso handiak eman dugu zela. Alde batetik Hernaniko ekoizleen elkarte bat sortu da, Enase izenarekin, Hernaniko elikagaien komertzializaziorako herri lur kontsumo denda sortu da baita, eta lehen sektoreko ekoizleen demanda handi bat zen elikagaien transformaziorako zentro bat sortzea lortu dugu 2023an bertan, bertatik izena deukana. Eta, ESIP proiektuaren baitan egin duguna da elikadura estrategia oso bat diseinatu, elikadura sektoreko agente ezberdinen artean, eta gure helburua da elikadura burujabetzan bidean pausoak ematea elkarrekin, eta horretarako egitasmo edo mekanismo ezberdinak jarri ditugu martxan, adibidez banaketa zerbitzu bateratu bat, Hernanikoa izeneko marka bat, bertako produktuen salmentarako eta bertako produktuen balio erantzia nabarmentzeko, eta aipatzeko da baita balio katean sustapen hontan edo sektorean sustapen hontan sortzen diren enplegu aukera guztiak inklusio terminotan egingo ditugula eta dagoeneko 10 pertsonatik gora laneratu diela egitasmoen bitartez. Proiektuaren onurak askotarikoak dira. Lehena garrantzitsuena izango litzateke elikadura burujabetzan bidean pausoak ematea eta horri eskerrak, bertako ekoizpena handitzea, bertako ekoizleen, hau da nekazari eta beltzainen sektoreri baita blindatzea eta beraien zaintza, bertako elikagaien kontsumo handituz biztanleen, hau da, hernaniarren kontsumo ohiturak hobetzea eta beren elikadura osasuntsuagoa izatea, eta gero nabarmentzekoa da baita proiektu honen bitartez sortzen den enplegu aukera guztiak gizarte bazterketa gogoran dauden pertsonen bitartez eramango direla aurrera. Orduan, enplegu inklusioan perspektibatik onura edo abantaila garrantzitsuak emango ditu proiektu honek. Kutxako Retos de Ecosociales diru laguntza deialdiak lagundu duena da ESIP bera artikulatzen, hasieran aipatu da moduan, orain dela 3-4 urte hasi ginen Hernani burujabe herri estrategian baitan, baliokateko eragile ezberdinak bateratzen da, esaten, zeo zer egin behar dugu elkarrekin, elikadura burujabetzan bidean pausoak emateko, baina diru laguntza deialdiak kutxakoak eman dugu eskuna da haizea auspotu da gure arteko elkarlana, gainera deialdi honek bere premisa baten moduan plantatze ban nolabait aliantzan aurkeztu beharra eragile ezberdinak elkarrekin, eta guretzat izan zen deialdi bat perfektu, buruan zeukagun asmo bat edo plan bat edo estrategia bat egi bilakatzea ahalbidetu duelako, eta gure moduan, Hernaniko elikadura sistema eta iraunkorra eta burujabean moduan, beste hainbat egitasmo sustatzeko balio aldu baita kutxako diru laguntza deialdi konkretuenek,